Marokko. Ah, listo. Bas. Opa! Bildu gara bi arrazoiengatik. Lehenengo izango litzateke gaztetxe honetan parte hartzeagatik herriko mabi gazte osiperatu egintuztelako eta aztenetan enteratu garelako, ez? Absoluzioa lortu dugula eta gaztetxe honen desalojo eta bestaldetik izango zen, ez? Gaztetxe honen desalojoa agindua bertan bera gelditu dela. Eta hori ospatzeko bildu gara hemen.